Pidit, marimotots, egun batez erregina izango naiz. Erregina? Oh! Donostiako kaldereren ororetan. Zu bakarrik? Beno, nirekin bidama izango dira. Ai, bidama! Kontxi, aspanogikoa, eta Nagore, aspanogiko laguna pediatra onkologikokoa. Ederki lagunduko dizut. Bai, oso jatorra dira. Lagunduko dira zuen dragoia prestatzen. Dragoia! Bai, nik lagunduko dizut. Ez da pregoia izango. Bai, irakurri behar da mezua, Pidit, eta nik ez daki prestatzen. Orduan zuk lagundu. Beno, idatziko dugu bion artean. Eta gero, irakurri egin behar dut eta ez dakit irakurri. Lasai, buruz ikasiko duzu. Gauetan, lo hartu horretik erakutziko jazue. Bai, ipuña bezala, bale? Eta erregina nola gantziko nahi. Guk lagunduko dizugu. Eskerrik asko. Armairuko trapuzalekin. Atera, bai. Prest daude? Bai. Babin, nahi. Prest dago. Eta orain, ongi pasa, kantatu, loreak banatu eta musua partekatu. Gora kaldereroa!